Gasteizen sortu zen 1893an ingeniari aeronautikoa, asmatzailea eta hegazkinlari ospetsua. Bere hezkuntza Frantzian eta Belgikan osatzen ari zela, hegan egiten ikasi eta mundu osoko piloturik gazteena bilakatu zen. Arabara itzultzean, 1914an, estatuan asmatu, eraiki eta gidatutako lehen aeroplanoa aurkeztu zuten, Alfaro lehena. Gerora, Estatu Batuetako ospe handiko aeronautikan enpresetan lan egin eta hainbat unibertsitateetan jagon zuen.